teknikoen izenean, erabilia nik ez dakit denaren izenean edo. Batzuetan traba ere egin bidena. Baina, balore moduan, ikusten ditut balore onak direla. Langile izatea, urkoari laguntzea, etxekoa zaintzea, etxea defenditzea, datorrena onartzen ikastea, naturaren parte garela, naturari adi bizitzea, naturak berak ematen dituela pautak, ze ordu dan, gartzen dira bere zatietan ere. Ze ordu da, gutxura bera, hola da, ere ikusaten da usta, naturaren parte dalako eta naturarekin bat dagoelako. Fikzioa berak erabiltzen du hezibide eta aldarrikapen moduan, eta berak bere nobelek mezu moral badauka euskal ohitura txarren aurka jotzea, nolabait baserria idealizatu egiten dau, kanpokoa ez da garbia, kutsatua ez da garbia, berezkoa da ona, ikasitakoak kutsatu egiten du. Nik uste hori horrendik ere badagoela euskaldunongan. Eta nik neu hori ez dut nahi. Gune biribilak nahi ditut. Eta horrela dikotomia hori, berak dikotomia hori erabiltzen da bena, nahiz da bere barruan, ni bezala pusle hori euki, herria, hiria, ikasia, ez ikasia, baina berak bere balore moduan, bere mezu moral moduan, bere iztu egiten ditu eta jendeari hobeto erakusteko nik uste dut pentsamendu dikotomiko hortatik pentsamendu sistematiko bat bilatzen dudala nik neu, ezta? Pentsan dudan moduan puslearena. Eta hor ere berarekin batzutan krak egiten da. Zeratik, berak esaten dago bakotxak bere soroak bizi dabela, ezta? Bakotxa bere soroak bizi badao, zelan asmatuko dugu euskaldun zeteko eredu bakar bat. Zelan markatuko dugu, marraztuko dugu eredu txarraren marrazki bakar bat. Horrepe, niri traba egiten duzu. Piskat kuninaz, baina azkenean esan nahi nebana zen, bere liburutik eta bere bila ibilina zen ontan, neure ibilpidea ikusten dudala islatuta, eta nolabait atzera noten dago, baina nire barruan begiratzerakoan, nundin atorren ikusterakoan, herri, auzo, astarna horiek buelta ematerakoan, ikusten dudana da baloreak baloreak finkoak direla eta baloreak finko moduan aldarrikatzen ditu nik neuk ere, beraren ganik jasotzen ditut horiek, eta aldarrikatzen ditut baloreak finkoak behar ditugula, baina irudiak eta egiturak malguak. Nolabait, herrian, baserrian, Euskal Herrian, egiturak finkoak agertu nahi ditugu, baloreak finkoak, egiturak finkoak, eta nik uste dut baloreak finkoa dela, baina egiturak eta irudiak mugikorra, baina gehiago mutanteak. Mutanteak esan nahi du, beharren arabera, garaiaren arabera moldatzen doazela. Orduan, laburtuz bat, Mogel Perua barkatik nator, hortik, nazte hortatik nator, baina puzle bat naiz, sistema bat naiz, ohitura honen alaba naiz, herriaren gatza badaroak, zatien jostun naiz, eredu honen eta mundu hobe baten arduradun ere naiz, baina baita ere neure izate askearen aldarrikatzailea naiz. Orduan,
balore finkoak, bale, nortzuk, zertzuk, ze balore izan daitezke horiek, hortik jasotzen ditudanak, herritik, Mogel, Peru Abarka, hortik, pentsamendu guztiotatik jasotzen ditudanak, norberaren garapena, besteentzat ekarpen, izan da bila, gustatu hori guzti hori, neure izate askearekin ez da, norberaren garapena, bai, baina hori izan da bila besteentzat ekarpen, tribuaren ekarpen, da hor, nor nahi zer nahi dut, zer ezin dut. Osotasun baten parte naiz, nire ona, denaren ona izan da bila, nire txarra, denaren txarra izango dalako. Eta horrek noren arama, dikotomia hortatik, non persona batek esaten duen zer dagoen ondo eta zer dagoen txarto, nik aldarrikatzen dudana da, trukea, harremana, negoziazioa, parez pare, horizontalki. Ezkenengo honean jarri duena da, desberdina garelako behiz gaitezke, desberdina garelako elkar gaitezke, desberdina garelako gara bakoitza bere nor, desberdina garelako gara bakoitza bestearen zor. Bakoitza bere zoroak bizi badau, elkarrekin mugitu behar dugu. Eta azkenik, esan duan bezalaxe, balore finkoak, egitura eta irudi mutanteak, mutante hori unesune egokitzen dogana, beharren arabera, oinarrizko printzipioak galdu gabe. Oinarrizko printzipioa zer dira, zer ez dugu nahi, zer nahi dugu, zer behar dugu. Eta baloreak, aldarrikatzen dut, baloreak ez daitezela klasikoetan eta literatur tradiziozko klasikotzat dauzkagun horietan agertzen den moduan baloreak irudiekin lotuta agertzen dira, nik neuk aldarrikatzen dudana da baloreak ez daitezela askatu ditzagula, irudi eta egituretatik, generoen gainetik, boterearen gainetik, eta izan daitezela oinarria pertsona izateko denaren onura gisa. Berriro ere, pentsamendu dualetik sistemako pentsamendura. Nireak eragina du besteengan, besteek niregan duten eragina. Eta egitura mutanteak esaten dudanean, bada klasikoak eta nundi gatozen, hori guzti hori ikusi, berrikusi, errepasatu didia bandunak, liburu hauek hartu eta koltsoia iguelta ematea, hautzak entzea, zerk egiten dugun, zerk egiten dugun kalte, zer falta da hor, denok identifikatzeko, eta egitura mutante hortan beharko gendukela gehiago inguruan integratu izatea, barruari ere erreparatzen diona, egitura mutante edo magu hortan, beharren arabera irekia eta unesuneko egoeraren arabera barne elementuak aldatzeko edo mugitzeko eragozpenik ezartzen ez duena. Irudi mutante hori dan irudiak, rolak, paperak, jantzia izan daitezela, ez azala, alegia, malguak, aldatzeko aukera ematen dutena. Hau oso subjektiboa da, ni Mogel bezala sortzailea eta begia nun jarri hori ikusten dut, berak bere garaian egin zuen moduan begia jarri zuen bere inguruan, ura kontatu zuen, berak bere balore moralak zituelako eta bere nahia zituelako, eta horrexegatik identifikatzen naiz aldarri batetik berarekin nik ere gauza bere egiten dudalako. Nik hor hartzen ditut bere testuak eta hartzen ditut bere aldarrikapenak eta neure begiarekin ikusten ditut. Eta hortik jaio nintzen ura eta bera ere nire jaiotza, nire hauzaro posatiba denez,